zuen zalantzaoni erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, eh? Eta zuk, zeute dakizu? Miren, badakizu dontzela virgina dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan, arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu alizateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxien sei hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkieta otorduak. Kontrasan! Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabea. Gaur, saluespen bezala, etxeko lanak eginden ator. Ez dugu Sánchezen ez dakigu zerri buruz hitz egingo badakizue inflazioa, argindarra, gasa, hipoteka variable hautatu zenutela, lasai, bikain joango zaigula, ez, horri buruz ere ez, AHZ-aren lotura eguneri buruz ere ez, nola EHZ eta Torrella, Sanferminak, ere Sanferminak ezagigu nondik hasi. Aizue, eskema bat egitekotan, guazen garai bateko kontzeptuak berreskuratzera? Azteko eta den, jagoikoa eta regezarra, ez, regeta jarre. Egean jarrai LPA edo proiektua sortu zen etxan konfinaute egon ginenean, apurtzo bat ezin gara geldirik egon, ipurdi edeko beti mugidu gurean. Bai, proiektu honek erakusten dagoena da, hori, azpian edo medio handietan agertzen ez badira ere, pues badagoela pillo bat kolektibo, pillo bat musika talde, eta inkluso batu garenak gauza potolo bat egiteko. Igual errege mugimenduan edo Euskal Herrian, inoiz ez da olako bildumarik egin. Bai, eta modu batez harremanak bebai sendotutea gehiago, eta errege eta azka komunidade hori, pues, bateratu bat izatea eta sendoa. Nik uste kolektiboen garrantzia aipatu behar dela disko eta proiektu honetan, porque beraien barik disko honek bezauen aukingo irtera. Alde batetik bai ekonomikoki eta beste aldetik bai bizualki bai. Kolektiboak pintzaten dutenak, zer emango dute bera pintzaetan? Olako disko bat. Eta modu baten gabiz Euskal Herriko taldeak bultzatuten, euskarazko erregea bultzatuten, eta bertako hau da gutxatuten. 1000 kopia atera dugu, pues 1000 kopia honi dauz Euskal Herri mailan banatuta, eta egiazkiz, kasi agortuta, badaude kolektibo batzuk badituztela orain izalgai, zabaldu dala nahiko Euskal Herri mailan, eta da argazki oso polit bat. Ikusi beharko dugu, aber, 10 urte barru beste argazkitxo bat egiten badugu, aber, zer nolako osasuna daukan mugimendu honek, baina seguru nago, hau bada hasiera, gutxi gora bera, pues elangoa izango dan garapenaz. Eta esango duzu baina, zertaz ari dago musika zuzenean saio marabilosoan, berreskuratutako talde ezagut doinuetan erreparatu duzu? Konturatzen da izate retroa berriz ere, bueno, edo etxarte ere elkarrizketatu berri dugu, baina konturatu zate retroa gaurkotuta euskal berpizkunde baten atarian edo murgiltze fasean gaudela?
hau Enrique Maiak usaindu du. Iruña herrian ze gertatzen ari da? Izan ere, regeta jarrai, eta ze pasatzen da jagoikoa eta regezarrarekin? Argi ze honek engantzatzen du eta hau entzun eta entzun ea zenbat ordutan hemen bueltaka izango duzuen iruditu zait Matxin bertsolariare ikusi dudala hemen rege tropikala edo badauka rege estilo konkretu bat orain etorreko zait burura ea Ez pentsa, bertsioak ugari dituzte, Iesa Zilegi Balitz, Maitia Iaiz Ene Besamoza, gehiago entzun nahi dugu mesedez. Ikusten dituzu ez, ikusten dituzu antzematen da euskal zibilizazioaren arrastoa ez da? Ikusten duzu ez? Zarete jabetu? Hor gehiago pixka bat mesa ez. Zena duzu esatea. Ni esan da alako gauzak berreskuratzen ikusita, ez dakitu hartu zareten, baina Chill Mafiako hauts bat ere entzuten da hortik. Eta horrek zer esan nahi du, ba, provokatzaile hutsak izateaz gainera musikari onak datozela, eta belaunaldi ederra datorrela. Ez dakit oraindik ere zatiren bat gehiago baute dugun eskaintzeko. Bueno, ba, saltoka, galdetuko dut realizazioko bideoklip osoa jan aldugu, bai, baina nahi baduzue badakizue YouTube-en sartu, eta gomendio bat, jagoikoa eta errege ezarraren atala ikusi gogo musika zuzenean saioan izan genituela, eta hau berriz, ba, erregearekin lotuta, baina honez gai beste izenekin nahaztu banaiz ere, YouTube-en ikusgai dituzue, esan abezala, jagoikoa eta errege ezarra taldekoen aurreneko bideoklipa. Zergatik ekarri dizuegu, baipatu dizugu mezalaxe, honez gero euskal abesti dezente berreskuratzen ari dira, gogoratzen duzue, Chill Mafiakoak Xabier Leterekin nola sartzen ziren, ba, sartu bakarrik ez, orain behira zen olako berreskurapena. Bueno, basartu YouTube-en eta Euskal Hemeroteka gaurkotuan, hasi igerian, hau hasi besterik ez baita egin. Ya, nahi ez zuten, baina ni ter senyora bat ez naiz, Hor nintzari gustatuko zaion senyora ditzea, baina hori ez. Ni senyorita nahiago, izatekotan senyorita. Nik ez, izuk imaginatzen zu senyorita ibai. Senyor. Senyor, baina senyor. Enezortzi urte zitunetik. Bagu kare da. Senyora Teresa, senyora Teresa. Piskatu. Galdera hor dut. Izuntzea, senyora Teresa. Teresa, galdera da, Tinderren senyora o senyorita? Tinderren ez nahi, ez nahi, barkatu. Andere, Teresa. Joango nintzateke diskotekara hortara, hori bai. Bertatik bertara norbait ezagoz. Ez emozioa, eh? Dokan montatu behar den digodromo bat analogikoa. Nahi duzen nean. Venga, ba. Venga. Bueno, gaurko bidaia hasiko dugu iparraldean, Eskandinavian. Eta intzuzen ere Islandian. Ea, esaidazue bota zenbat biztanle dituen Islandiak. Ez begiratu. Ez du balio online, ozera, interneten egiratzen. Hogeita marmila. Egunean behin. Hogeita marmila. Seideun mila. Seideun mila. Zer diozu? Islandiak, hogeita bi mila. Baina ez egutxi, Islandia herrialde oso bada, markatu. Hiriburua Reykjavik, ez da? Ah, klaro, baina. Bueno, Islandiak ditu, hiriburuen da hirurogeita zortzi mila, zazpiron dela erogeita mabi persona.
bizi dira Islandian. Ni oso goitik, baina hurbilago. Bueno, kontua da, hizkuntza demonio islandiera hori erabiltzen dutela, ez da? Eta lortu dutela munduan leku bat, ikusentzunezkoetan mundu leku bat egitea. Bueno, esate baterako Netflixen pixkat harrakatuz aurkituet hiru serie dauzkatela arrakastatsu. Direla Valhallako hilketak, oso ezaguna, liburu bat ere bada. Case eta hau ekarri dizu dena, Trap. Edo islandieraz Ofero. Dena ez da Nordic Noir, zuk esaten zen idan, ez? Seria ilunak, baina ez, Skandinavian egiten dira beste tankera batzutako seriak ere. Eta horren adibide da, Suedian egiten den The Restaurant, edo, oraintxe esango dizuet, Vartid Ar Nu jatetxea, eta superproduzio bada ikusi mesedez. Bienvenido a Stockholm. Merci. Bueno, zertarako kontatzen dizudan guztia? Ba, hain zuzen ere, Euskal Herrian arazoa hizkuntza dela esaten dutelako, ez? Euskararekin noragoaz, ez ezin dugu mundura esportatu edo, ez? Euskaraz lan egitea edo euskarazko produkzioak egiteak arazo bada saltzeko orduan. Bueno, Islandiak 378.000 persona bizi dira eta saltzen ditu mundu mailan hainbat telesail oso arrakastatsuak. Beraz, hizkuntza ez da arazo bat. Katalanak 10 milioi dira eta plataformetan presentzia hori ere ez da inbeste islatzen. Orduan borroka horretan ere ari dira eta gu beti bezala, edo normalean bezala, gu baino arrakasta gehiagorekin. Ezakit nola egiten duten. Bueno, eta Euskal Herrian zer? Euskal Herrian zenbat jende bizi da? 3.143.513 biztanle gara. Eta hauetatik 751.700 euskal hiztun. Gogoratu, esan dugun bezala, Islandian 378.000 persona direla. Orduan, hori, bueno, aurrekoan pantailak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean egon ziren eta datu zehatzak eraman zituzten, ez? Gaur egun ez da euskarazko telesailik, ez dago plataformetan, etxean hainbeste erabiltzen eta geroz eta gehiago erabiltzen ditugun plataforma horietan ez dago euskarazko telesailik. Beraz, zer dago honen atzean? Zergatik ez da euskarazko produktorik saltzen edo bultzatzen? Niretzat, konplexu kontua da. Pentsatzen dugula, gure hizkuntza ezin dela esportatu, ez? Baina, nabarmen geratzen da, beste munduko zokoetako hainbat hizkuntza saltzen direla, eta ez da arazo bat, hori ez, plataformetan edo mundu mailan ikusteko orduan. Bueno, Ane Garitana Indiak prestatu digu bideo bat, honen inguruan, izan liteke. Aitortu dezagun, guztiok ordu asko ematen ditugu pantailan aurrean, pantaila horiek, txikiak, ertainak, naiz haundiak izan. Baina euskarazko kontsumoa eta eskaintza estatuz bat euskaldunon behar, nahi eta aukerekin. Horregatik esaten dugu ezinbesteko dela ikusentzunezkoen alorrean jauzi bat ematea. Jauzi bat euskarazko ekoizpena haundituz, bai telebistan, bai zineman, naiz bestelako euskarrietan. Plataforma digitaletan, euskerak duen presentzia ia anekdotikoa da. Zinemaretoetan, urtean bataz beste esainatzen diren 700 filmeetatik, 1-2% inguru dira soilik euskera. Neuke pantailak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Dagokigulako, behar dugulako, eta gure eskubidea delako, pantailak euskaraz. Bai instituzioek eta bai guk herritarrok, sare sozialetan, telebistan, interneten eta alde leku guztietan, ni ere pantailak euskaraz ekimenaren alde. Nik ere pantailak euskaraz ekimenarekin bat egiten dut. Zurgorriak eta gure lagunak pantailak euskaraz herri ekimenaren alde gaude. Gure koloreak Euskal Herrian munduan partekatzen jarraitzeko kultura eta ikusentzunezkoak euskaratik eta euskaraz behar ditugulako.
Alegia, euskaraz behar ditugu. Alde batetik izango genuke ere beharra azpitituloak euskaraz izatekoa, ez da? Zuek ikusi dezakezu islandieraz dagoen serie bat, baina azpitituloak euskaraz izateko eskubidea ere badaukago. Hori alde batetik eta gero bikoizketa ere euskaraz izan dadin. Eta hirugarren pauso bat izango litzateke gure produktuak euskaraz sortutako eta ekoiztutako produktuak munduan saltzea. Horretarako egin behar dira, kalitatezkoak. Ez dakit ikusi duzuen jatetxea, ez? Bar, hori... Eta da, superprodukzio bat, hor dago inbertsio ikaragarria dirutan. Baina, egia da, lehen esaten zen, ez da, eta oin, ikusten ari ginalakik hitz egiten, eta hori datorkit pixka bat burura batzutan ez da, komplejuz betea gaudela, eta badakit, eta egia da. Eta hori da, usunarketa baino, amorru ere ematen dit, beti komplejuz beteta. Noiz letxe bukatuko dira. Kontua da, amorru eman beharrean, igual zerbait, egin beharko genuke, asumitzeko edo zinesteko, benetan, gure hizkuntza salgarria dela mundu mailan. Ez daukala, oza, islandiera bezala. Baina hori, sinisteko ere, baliabideak ez da hemen argia besten teleatura botatzea, baina hemen daukagu beti esan dago, izugarrizko sortzaileak ditugu, izugarrizko aktoreak, bikoizketan izugarrizko jendea, oza, badaukau materia. Bai. Baliabideak akaso gutxiago edo laguntzak akaso gutxiago, baina zein? Zein da urrengo pausua, zein izan daiteke esateko, baina esaten zen ez dago ez da... Jakiteko zein den urrengo pausua, jakin behar da, arazoaren oinarria zein den, edo jatorria. Ez da? Bai. Eta zein da? Ba, zuk hagin beste horretatzen dituzun. Komplejuak. Esango nukerik. Nik ez hori bakarrik, Islandia bada estatu buru jabe bat, non krisiaren aurrean erabaki propioak hartzeko gaitasuna erakutsi zuen eta erabaki propioak hartu zituen, beraz, buru jabe izatea bada garrantzitsua. Ikusi beharko genuke beste hizkuntza gutxituak, beste herrialde, beste estatu batzuetan urtu egiten diren hizkuntza gutxitu horiek hiztun gehiago edo gutxiago eduki gaitasunik baduten, eta ez nago Mel Gibsonen superprodukzio batean modu folklorikoan egindako aimara batzuen hizkuntzataz edo, ez? Eta esaten ari naiz, badaukate euskaldunak baino hiztun gehiago duten hizkuntza gutxituak aukerarik ez badia bere erabakien jabe hori sustatzeko, hori ere hor badago. Ez dala bakarrikan euskaldunen ezintasuna, badala kanal horiek, Netflix, Amazon, ez dakizerre horien aurrean negoziatzeko orduan estatua zeran edo ez ere. Ez da berdina eskatzea herritar, ez dakizen bat mila herritarren sinadurarekin Disney euskeraz jarri, edo estatu buru jabe batek eskatzea Disney egin. Estatu baten menpezauden momentuan lehenengo estatu horri. Netflix bezalako plataforma bati berdin zaiola, estatu buru jabe bat zaren, ala ez. Alegia, produktu hon bat saltzen badi duzu. Eta potentzialki, petxa, potentzialki, salgarria den zerbait saltzen badi duzu, Netflixi berdin zaio buru jabe bat zaren, ala ez. Ez nik esaten dut hori, euskaratzeko pantailak, euskaratzeko edo gure gazteei eta sareetan edo horietan erabiltze dituzten, konsumitze dituzten kanpoko serieak eta euskaraz ikusteko aukerari dagokionez. Bertako sorkuntza errementari dago Netflixen edo egonda eta uste dut badaukagula zer kanpora eraman eta badaukagula, baina niz egiten ari nintzen gehiago, ba hori ez, baina gure umeek ETV batetik kanpo ez daukate euskaraz konsumitzeko aukerarik eta gure umeak YouTube zaleak dira eta plataforma horietan mugitzen dira oso eroso. Eta hor daukaten eskaintza guztia hizkuntz nagusietan dago. Egon daiteke zerbait... Kontua, kara hori da, kontua ez, pixkate hitz egin dugunan inguruan instituzioen partetik nola baite bai beharrezko da postu bat ezakitzen den nire kamara, baina Zupiria jaunari bai eskatuko niokela, ez? Kulturatik baliabide gehiago, lehen aipatu dugu. Baliabide kontu bat da, eta politiko, oza, da kontu politikoa. Borondate bat egotea, eta hitzarmenak egiten diren bezala, ez dakizte petrolerakin, ez dakizte lurralden dagoela, ez dakizzer, egotea bentsat bultzada hori, ez? Eta YouTube-en beharrezkoa da, dirua sartu eta baliabide ekonomikoa jarri sortzeko euskarazko produktua YouTube-en, ze posible da, berez YouTube da duainik.
ez? Baina beharrezkoa da gizon produkzioa eta bintzat baliabidea jartzea. Argi dago, kalitatea eskaintzeko dirua behar dela, ez da, ez da. Osa, oso horreza da, ikusentzurezkoetan oso argi islatzen da. Zenbat eta diru gehiago inpertitu, orduan eta polita bateratzen da, eta kalitatea handiagoko produktu bateratzen. Bortxe, jutzeko dugu gure aldarria, pantailak euskaraz favorez, osea, gure gatik, gure atzeti datozenen gatik, eta gure aurretik datozenen gatik, ere! In the middle, baby, let me bake. Urtero moduen kaleko arbolak adorna hojakuneguaz gabonak belaxe datoz mazapan txampan taturroiaz herriko komertziuek gertu daz eskaintza zabal bateaz probautak ikusi atxabaltan be Kristo zarrak da. Tira, ba, txabaltako kamikaze ederra ekarri dizuet, badakizuen ordan, ezta? Bai. Kepa errasti, gorroño du, eta oraingoan gai pila bat mai gaineratu ditugu, eta elkarrizketa sakona izan dugu Kepa eta biok, orduan guazen ikustea. Kaixo, Kepa. Hola, ba. Ze, gogoz? Bai, sekule ez dut ingainera hola zuzeneko elkarrizketa bat. Aktorea, zuzendaria, gidoilaria eta artista orokorrean. Ez dakit beste, bai. Beste rolen bat edo beste konturen baten zabiltzan. Uztu, bai, ez? Ez, zintzinez nahikoa horrek. Nahikoa horrek. Bai, zuzendari xena behin bakarrik egin jot, eta horrek erreparo handi xena horrek emuten duzt. Baina, bai. Guf, iruitze jat oso erantzukizun handiko lana, gainera esparru guztitan, eta, bueno, inot, baina beti zaten dut nik normalien aktorien azela lehengo eta gero gidoilari xa. Eta gero zuzendari xa berandu. Bueno, ez dakit arrakazta ditu, niretzat arrakazta. Bai, emanaldi asko indituzte, egun da piku edo, ez tekin zenbat emanaldi indituzten, ja, pasada bat, orduan, bai, arrakazta, desde logo, horri begiratzen baldin bajako arrakaztari dago kionez, bai, eukidauk sekulako arrakazta, bai. Bueno, eta gero Mireia Gabilondok hartu eta zinemara eraman. Bueno, hor ezakit, egokitzapenen bat egongo zan, ez? Bi hon artian ibili ginen pixka bat egokitzapena iken. Antzerkia Mireiak zuzendu eguen, nik oso garbi neukan, egisa esaten baldin badutzut, erreparo apur bat eiken usten, bazkenean zielako sei emakume protagonista, emakumiei lotua oi jakien gaisei buruz izketan. Eta orduan, erreparo apur bat emuten usten gizonezko batek lan hori idaztiak, edo, bueno, nik azkenean nire inguruko kuadrilla eta nik askoz lagun emakumezko geixau ditut, baina euneko lan hogeita emeretzi geixau gizonezkoak, baina orduan gertu dutik bizinauen errealidade batzuk zien obran azaltzen dienak. Orduan zanen, jo, kogoratzen az, planteo euskunean, bale, aukeratu daue gidoia eta ulagainin jartzeko nik jarri nahuen baldintza bat, ezin nahuen baldintza moduan jarri, baina ez, aipatu nahuen gustauko jatela, zuzendarixa, emakumezkoa izetia baita, emakumezko ikuspegi geixau egiteko obra horrek, ez? Eta orduan, azkenean Mireiai proposatu dutzen, Mireiak baietz izan eguen, eta gero Mireiak berai bururatu jakon antzerki obra horrekin pelikula bat inaltzala eta bera animauko litzakela. Eta haber lagunduko nuntzan gidoiaren moldaketa bat egiten zinemarako. Jo, ba, oso ondo ez dakit, oza, egisa esaten baldin badutzut, hombre, ba, nik uste dut izan zala apur bat, karo, ba, nik oin berrogei urte dauzkat. Eta, bueno, esin nintzen dian idazten, behukiko nituen ogeita amazazpi, edo ez dakizan bat behukiko nituen. Eta orduen zan, ba, nik inguruan ikusten hauen errealidade bat, apur bat, ez, segertatzen den kuadrillatan, eta azte lan, ba, zelan etapak aldatzen dijo azten bizitzan, eta, ba, batzuk, ez amin hauen estankau, baina ez kesti estankau, batzen dau, familixarik eukitzen ez faldi modosu estankau eukitzen zarela, baina esan gure dut, jendia azten da, zeme alabak eukitzen, urruntzen azten di harremanak azkenia, ba, normala den moduan, igual beti onduan eukitzen lagunak urruntzen azten die, eta, bueno, ba, horrek bai sortzen duzten niri olako, ez dakidan ezin egona, edo,
zer pentsatu abintzat emuten usten, eta gero oso garbi neukan idatzi nagoenean, gure nagoela ikia zerbait, kakotxartian esan da, bortitza edo oso umore beltzekua, baina ba, pixkat makarratxoa. Ta grazia iken usten, egoera makarra hortan, zei emakume ikustiak. Igual ez gazelako itxuta, eta nik lehen esan duten moduan, inguruan, eskuadriakoak bakarrik, baizik eta lagun asko dauzkaten emakumeak, eta askotasko oso makarrak dien, niri etxata jurruna iken horri ikusten dana. Baina banek isen jende askori, ba, arrotza edo ingo jakola pixka bat, zan egun txokantia. Eta efektu hori gure nagoen lortzia, eta bide batez aprobetxau, ba, interesatzen jaten gaixak lantzeko edo jorratzeko edo horietaz hitz egiteko bintzat. Ikustat humoria iken dala, baina igual egisa da urte askuan ziar humore mota bat bakarriken jala hemen Euskal Herrixan. Ez que ez dakizelan deitxu besta ez, baina garai baten edo, oza, euskeraz ez que nire tortzen jaten bora guztian kaxerismora moden joan dala. Edo oso, bai irutze jat igual humore mota konkretu bat ez dala inbesteen, eta falta dala ikusten die gauzak, eh? Oza, azken urtietan ikusi die gauzak, baina bai nik eskartuko neuken ikustat humoretik gauzak beti askoz beha herrixa usartzen die zela. Bueno, ba, umorearekin jarraituz, nolabait, umorea egiten duten aktoren inguruko mito bati buruz galdetu diot Kepari, gero tesa zure iritziare nahiko jakin. Eta, bueno, zentzuraz eta beste hainbat gaiez ere aritu geha, Kepak ere eskuartean dituen proiektu berriak kontatu dizkigu, eta guazen ikustea. Ez dakit hori egizia izango da. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek eta ustot hortan arrazia aukela, ez zoien, oza, humoriak ez erikusia auken, baina ez zan baiestapen hori. Zan gehizia esaten ustena, bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek, sekule ezingo dago humorerik egin. Oza, sekule ez da izango, eta hori nik ustot bai da egizia. Oza, bizitza errealian humorik ez daukonak, edo graziek ez daukonak, oza, jarri alditzazu gure dana, baina arek ez da No time to waste. Drama ere aipatu dugula, Sisiforen paperak antzerlana drama soilik ez bada ere, injustizia politikoan ere oinarritzen da. Egin batean, besteak beste. Beste gai batzuk ere lantzen direlako, kasetaritza bera eta bar, gai politikoak lantzen dira azken finean. Eta honekin loturik, badira euskal aktore asko gai sozial eta politikokin oso engaiatuak edo konprometituak direnak, eta honek ere batzui ondorio latzak edo eta zentzura ere ekarri dizkie. Itziar Ituño edo Miren Gaztañaga kasu. Zer iritzi duzuaren inguruan? Ez que nirik eskatzen dit, eh? Nik uste kontuan eukitzeko zerbait dela baita proiektua pertsonala da nala ez. Osa, igual momentu baten, igual zukin zeik beste norbaiten proiektuan aktore lana. A ber, egisa da, artistikoki beti komprometitzen zarenean edo lan bat onartzen dozu dian, zelabait bai, bueno, historia hori kontatzeko baliabide jartzen dituzu, zuk aktore moduan parte hartuta, baina ezke lana da. Osa, esan gero, nik ustez batzutan aktorioi baita eskatzen jakula, igual, eukikia kontu bat, segun ze proiektu iten duzun da, segun zerrek, eta seguramente zuk tornilloak ingo bazeu fabrika baten, ez hitzak begira jarriko fabrika horrek, ze ikuspuntu daukan, ez dakiz ere inguruan, eta inork ez dutzu zango, fabrika hortan lanien zabiz tornilloak eiten, eta fabrika... Uztot, batzutan exigitzen jakula aktorioi baita, ez? Osea, kontu ondisa bakin ze proiektu hartu zerrez, jori guztot norberaren esku dau. Gero Itziarra eta Mirenei paso jakien beste movida bat izan zen, eurak, euren esparru pertsonaldian eukien iritzi edo euki zituzten jarrera edo hartu zituzten erabaki batzun inguruan horregatik zentzuratzia eskatu jakielako edo horregatik jazarpen bat jasan egiela. Eta hori iritzeja totalmente, oza, neurrizkanpokua, lekuzkanpokua eta onarte zina. Azken urteotan zu ere oso konprometitua ibilizara zure herriko merkatariekin, bai. Kanpainetan eta parte hartzen. Hori ere badelako herria egitea nolabait, ez? Nire ustez guztiz. Horrek sortzen dauen energia iritzen harain politia, bai, aurten bagabit zerbaitetan, igual gauza txikin hau bat ingot nik, baina... Gabonetarako? Bai, urtero. Nik 2017an hartu nahuen parte aurrenek baldiz, baina nik parte hartu aurretik baita eiken zituzten movidak, eiken zituzten anuntzioak eta ikustia herriko jendia aktore lana eiken. Eta gero gainera ez aktore lana eiken bakarrik, gero emaitza bukaeran baita faktura aldetik oso ona da. Esan gure dut, da
edozein telebista anuntzio ikusi zeikena gabonetan superrondo inda dauena, ba lortzen dauie kalidade hortako anuntzioak eitxia. Bai. Eta ikusti herriko jendia aktore lan egiten ezken, nire ustez da, oza, marabillen, oza, horrek. Eta bai sortzen dago olako egisa da, sortzen dauela herri energia oso potente bat, oso politia dana. Eta olako gauzak nire ustez, diego fada bat, ze energia sortzen dauien, eta ze, bai, oso politia da. Aizu, ja, bide bat, ez? Eskoriatza eta txabaltan artean badago pikerik? Beti ez eten dago ondala, hola. Bai, atriz, bai, bai, nik ustot pike zanua, dala, uste dut, bai. Baina pikua, pikia, pikia. Bai, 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 bueno, betikoa, herrien artekoa. Venga, kontau pixka, eta ber, bizarro hori... Bai, bueno, bizarra da, irati filmean papeltxo bat dauketelako. Eni gara marrik esaten duze papeltxo, papeloi bat. Ze mapo. Ai, bai, oso politia da, egizia da, egizia da, politia da, papel politia toko jat. Azte honetan bukateko ditugu grabaketak, oso itxura politia dauko, oso kriston lana egiten dabil ekipo guztia, uste dut oso pelikula politia geratuko dala, eta hori, ba, horreti daukat, bizarra pixka goguak inkentzeko baita, ze otxaietik nabola. Errodajea bukau eta bizarra ingo duzu, ez? Bai, asmo hori da, asmo hori da. Bueno, igo argazkitzoren bat edo Instagramera, bale? Bai, bai, igoko, igoko, igoko. Eta gero ika antzerkitaldiakin tarara edo la tarara izeneko antzeslana ensaiatzen gabiz. Urtarrilean estrenatuko dugu euskarazko berzioa 15an oreretan eta gaztelerazkoa 20 bukaerako asteburu hortan Arriagan. Eta gero, bueno, Euskal Herriko hainbat herritan ibiliko gare obra horrekin. Topera, orduan. Bai, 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 ezin keja. Topera, topera, topera. Euskene kuri urtiak, topera. Bueno, Tesa, ze iritzi mito horren inguruan, zorte dazu. Osa, komediatik dramara ezin dela pasa, bai. Pasatzen dela. Zailtasun gehiago daudela, ez badakizu umorea egiten? Nire tarazoa ez da aktorean baliabidea edo aktoren talentua. Kontua da baita ere, sartzen gaituztela olako kasilla batzutan ez. Tarun, drama egiten ikusi bat zaituzte, beharra da ez zaituzte imaginatzen, komedia egiten. Baina, bueno, ni behintzat, badara bat bide hori, dramatik, goenkalen, klar, goenkalen, drama. Izan ziten egon komedia, testu berdinarekin eta situazio berdinekin, baina drama zan. Eta orduan, aurain ari naiz komediara pasatzen, eta oso pozik nago, zen ni oso persona graziosoa naiz. Oso. Bai, bai. Que pa que esaten zuenaren harira, ez? Ella, graziosoa naiz, lardu. Inoiz ez ez oso ondo ulertu, zergatik ez dintuten... Dramaren maratoitik, humoraren maratoira. Zergatik ez dintuten ikusten, baina ikusten... Aktorearen talentoaren araberez dala, da, besteek nola... Beti da, besteek nola ikusten gaituzten. Gaio bateratzerako horitu dut zea bat, behin Hondarribian, antzerkian, Andregaiaren... Nola zen? Semea. Felipoa eda noia. Andregaiaren semea, euskeraz, izugarri. Ona oso ondo antzestua eta horrela, baina tiri irastortza zen ama amona, ez, Andregaia zena. Eta hor duan, drama bat da, ez, Alzheimerra duen, adineko emakume baten papere egiten zuen, baina momentu horretan guazeman gedoietakoen batean, telebistan ateratzen zuen, oso-oso paper barregarriak egiten. Orduan, emakumea atatzen zen bakoitzean, bere takatakarekin eszenan, jendea algarraka azten zen, farra azten zen, jendeari zuk esan duzuna, enkasilatzen dute, eta banik uste dut hori humorean bakarrik dabiltzan aktore batzuri koste egin zaiela, Jim Carrey koste zitzaion bezala, ez? Osa, azkenean esaten duzu, jo, draman ere, aktore, da, badaki egiten, baina enkasilatuta duzu eta txiste aurpegia ikusten diozu, nahiz eta, beti gogoratzen dut, ze geski pasan nuen lehenengo ordu erdian, antzerkian, ba, Teri Gastorza, Teri Gastorza, Iñaki, igual. Iñaki, barkatu, oida, bai, bai, barkatu. Bai. Bueno, argituta, eskerrik asko. Bai. Eta elkarrizketarekin bukatzeko... Que yo he venido aquí a hablar de mi libro! De mi libro! Eixo, nire gombiratuan. Bai. Bueno, hori, ja elkarrizketarekin bukatzeko, eta berriz ere, nire atalari mene eginez, ba, guazen ikustea, galdelak amikazeak, eta kepa agurtzea. Prest? Ba. Zein da gehien guztoko duzun soinua edo hotxa? Itxasuan asko guztetan jat. Zein da gehien guztoko duzun usaina? Joder, pixkat, patxuli usainako guztetan jat. Zein da gehien guztoko duzun ehundura? Guau, hombre, baltipikoa da, baina eskese da, xasteta. Bai, oho. Bai. Zer da, badokazu jantzirik edo?
Ez daukazu. Esto se da, soy kutunik, baina apurra bai eta. Vale, picardia zenbate oparitu beharko dizut. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Venga, patata tortilla. Zein da gehien gustoko duzun instantanea irudia edo argazkia? Jo, mendikuak gustatzen jat niri, naturak ustot kriston instantaneak emoten ditula. Jo, gainera debago llenando kasuen girua. Euskal Herri osokoa baina, debago llena ere bai. Zure krasen bat, aitortuko zeniak, badakizu zer den krasak, epa? Maitasun platoniko bat? Bai. Nik ez dut aitortuko, hori nintzago gordeko. Vale, balduzu ez izenik? Bueno, jendeak deitzen duz kep, kepi, kepon, kepe, kepakin variable asko deitzen duz. Ke paketones, ez? Betikoa. Baita. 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 Ze simplea da, jendia. Ai, oso simplea da, jendia. Zertan zara superona? Jendia biltzen eta anfitrioi lan egiten ustot ona nazela. Eta traketza? Ordenian. Ordenian. Mendia ondartza la sofa. Ba, sofa azkenia jarriko neuke, pentsaizu. Eta mendia eta ondartza hartien ez neuke jakingo erabakitzen. Bixia guztu jatpila bat. Zure amets egingarriren bat? Beti zaten dut, ontaz bizializatia jubilatzen azen erarte. Eharra izango litzake hori. Seguro baietz, Kepa, seguro baietz. Zein izan da azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Rosalen asko entzun dut azken aldixen. Rosalenek jotzen dau Burgoseko bi mutilie eta horrekin jotzen dau otro balz izeneko dan kantua eta oso politia da. Pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu edo garatu. Jo, ez galderak, eh? Bai, jo. Askotan igual neure buruakin egin zorrotza ez izeten eta autoestima hobetzen. Uste dut bi aldiak dauzkatela, eh? Osea, baina, bueno, danok ez dugu bi aldiak. Zuretzako erreferentea edo eredua den edo izan den pertsona edo kolektibo bat. Amona etorri jat, osea, esan gure dut, garai hartako emakumeak Miramonan kasuan, gainera lan inbiarri zen eguienak, fabrikan etxeko lanaz aparte, eta familixi aurrera atara eguienak, eta indarrori euki da eguienak. Bat baino, nik esan dut amona gertuen daukatelako, baina zenbat amona egongo diezen Euskal Herrixan hori egin da eguienak, ez? Zer esango zenioke bost urteko kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko kepari? Bost urteko kepari esan guntzan, egin gurosuna bizitzan, ingozu eta egin gurosuna, eta zorion txuizen, eta izango zara. Eta etorkizunekoa esango nuntzan... Ostia, zen guztan dau. Gombiatua honintzan baita maguregi izan zen. Eta galdera bat utzi zizun. Eta galdera da. Maite ez duzun pertsona bat gombiatu beharko bazenu. Afaltzera, ze menu aukeratuko zenuke? Maite ez zer da, gorrotatu. Nikola lertu nuen. Azpimarratu zuen, bai ala bai zure etxean egon da. Etorri da norbit etxera edo estakotzen nago ahondirik etorteko, ez? Bai. Ke pereza. Oso jatun honan az, ni dana jaten dut. Orduen, ez dago ezer, esango neukena, ai, hau jarriko nutzan, ez da jan. Ingo neukena da, pues ez dakit, jana erre edo la, nako zeo zer. Eta zuretzat beste zerbait apartau? Ez, nuke jan ingo neuke berakin batera. Ze polait, zondo. Bildurtu dein apur bat. Ez dakit bai erre edo lehen gonduk edo pasau zeo zer edo. Baina ez neukeukiko zeo zerro lehazitu hau engonuzkioke. Kadukautako zeo zerro. Aipatu duzu mesela oso anfitroiona zara, orduan bukatu dugu. Ondo egon zara? Bai oso gustora, oso eroso. Bueno, barduan poteo bat daukagu pendiente. Hori da, daukagu pendiente. Hori da. Animo proiektu guztietan, eta mesedez, bizarra egiten duzunean, igo argazkitxo bat. Bale, igoko. Venga, musu bat. Gerarte. Aur, gerarte. Bueno, gaur filtroa jarri dut. Abai, nipen jarri nahi, ez dakit jarri nahi, nik filtroik. A ber, jarriko. Aia, marzeon. Glamur. Filtro honekin ikusten da sala oso lehuna, eh? Bai, da maravilla, eh? Elkarrezketan ostean, nena zuzta agurtuko ere kaletik. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.
Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo. Tesak esan zian, denboratxo. Joder, tesak esan zian, denboratxo batean agertzeko, ezala fidatzen zure planero horretaz. Qué ridículo. ¿Eres tengo et? Oye, a euskeran. Es, ah, vale. Joder, te saques ansiedad, demora bat. ¡Jo! ¡Jo! Demora ocho bat pasata a Gertzeko. Joder, te saques ansiedad, demora ocho bat pasata a Gertzeko. Está no mierda. Ya está, ya está. A ver, está grabado tú en... Joder, ya, vale, qué tortuna. Joder, te saques ansiedad, demora ocho bat pasata a Gertzeko. Está la fiat en su plano, netas. Nik! Ya vale, ya vale. Olatz, webserietara jauzi, pauso hori emateko arrazoia, nondi dator? Berritzailea, beharrak eraman da, ze... Ez dago gauzat, ez dago gauza erraza, ez da? Ez, gauza ez dago arraza eta ez zegoen arraza, guk nomofobikak webseria lehenengo zegin genunean beharra eta hori audiovisualian lan egiteko gogo ikaragarria neukan, eskamak entzen izan zen eta berako zuzendu nuen azkena eta hor du momentu horretan baitzitzen zuertatzen horrelako aukerarik eta bueno, ba, joan ginen hor Bilboko Series Land jaialdira, ikusi genuen webserietan mundu badagoela, baina mundu osoa, jaialdira mundu osoan zehar egiten diranak, eta zehola denetarik, zehola ez dakit, ba, LGTB-iko gaiarekin, Western gaiarekin, zientzia fikziokoak, bueno, daudela webserien denetarikoak. Eta nire gustatzen zizkiten gaiak normalki daude oso lotuta egunerokoari, ez? Osa, gai sozialagoak edo pertsonekin oso lotuta dauden gaiak. Eta horrema, homofobiarekin ginen antzerkian, homofobia zala bago, da, mobiliarekiko daukagun lotura, eta jau indela bost urte doa hasi ginen antzerkiarekin, eta horren jendeak esaten zegoen, ah, ez exageratu zeaten, horren ja, danok oso daukaguera bat asumituta, etxetik atatzea bai, eta mobila estutzen badu korrika guazela bueltan, horren ja hori ja, gure egun eropa bihurtu da. Horregatik izan zen, homofobikak, gero etorri izan gutu berrak, eta gero egin ditut behin bat kolaborazio Bilboko eslanekoekin, hau egin zoro gogera, hau egite duten ireitzi etxeri be, ditut horrelako mafiari buruz, eta baina ikaragarrizko Bilbon gertatzen dira beti, eta jende pila bat eko seria, eta horren txaskena oso politia egin dudan aktore da, Belarri Bero bai esan, dala kristona, linea erotiko bat, imaginatzea, feminista izan daitekinik, eta horako hiru pertsonari da, marabilloso hauek atera duten gidoi hori, ba oso aukera politia izan da, oso ondo pasatzeko. Zerren gehiago Olaia Gil, Nerea Arriola, dorletatani, eta nik uste dut oso eduki txukuna atera dutela. Beraien lehenengo esperientzia da, baina hor da biltza, Belarri Bira egiten, herri-zerri, eta eskero oso ondo pasatzen zuen, egia ikusiet hiru aldiz, eta beti topar gehiago egiten dut. Eta irutze zait oso freskoa, oso feminista, eta oso beharrezkoa bezala, ez? Euskaraz egindako sexuaren inguruan, eta lau emakume zoro dauden zoro, baina eraberan oso reala, ez? Dauden txoko batian sartzea, kamara, oso gauza politia egin dute. Beharra aipatzen zenuen, egia da, aipatu duzu oso esperientzia ona, ez? Webserien mundura jauzi eginda, baina egia da, aurrez, ibilbide luzea daukazula eginda dagoeneko, aktore bezala bakarrik ez, zuzendari, garapen ezberdinak izan dituzten proiektuak, esate baterako estreinu batera aipatu diguzu, arte eszenikoekin eta dantza obra batekin besteak beste. Beharra nola ikusten duzu momentu honetan euskal ikusentzunezkoen panoraman emakume, aktore, zuzendari, zaipatu duzu beharragatik ere bai. Ze nola sentitzen duzu, bueno, momentua, nola dago egoera? Gure beharrak izaten dira bi lekutati datoz, ez dago behar animiko bat, ze hau egiten dugu bokazionala da, zene buruzua azte zeaktuatzen eta oso zaila da hori geratzea.
gustaba zerbait, bueno, ba, batzuk kirola egin behar dute, ez, egunero ondo sentitzeko bago, kantzestu egin behar dugu, ondo sentitzeko. Da gure behar, gauzak kontatu, gauzak transmititu, batzuk aratago goaz, eta ez da bakarrikan besteen historiak transmititu bezik gureak ere kontatu nahi ditugu, edo gure ikuspuntua jarri nahi digu, urrutzu zendaria ateratzen da hor, edo koizlea, ez. Eta gero dago beste behar bada, hau dela gure ofizioa. Eta horren gure ofizio honetan, manik bai okiditut, zorionez, oso zoriontsua izan ez. Askotan okiditut lan luzeak, bai, ba, Ximer konpainiarekin Frantzian, bai, eta berriz, eta lau bost urteko lanak, edo Goenkale bezala zazpide moraldi, baina gehienetan, ba, berriro zerora bueltatzen zea, eta horren berriro hasi bertzea, zerotik. Eta horre ekoizten dituzu zureak, ez, beti dago hor lagun bilketa bat, lankide bilketa bat, kimika sortzen da hor, eta sortzen dituzu, ba, ez dakit, izotz apurtzen duen ertza bezalako obra zoragarriak. Ba, Iruñako neska batzukin, edo oraintxe hakerrak, daukagu datu bilketa masibonen inguru ez egin behar da, ba, igual hakerrak bihurtu, hori da oraintxe daukagu nesku tartean ere, edo ba, atitukuen kolaborazioa, dantza ikuskizunekin, hori niretzako da oso erronka polita, ez, zenin naiz oso aktorea, zen hori niretzako testua da oso aktorea, ez badaude oso aktore horak, itzaite ez dutena, edo lantzen dutenak mundu hori, baina nik testuan asko oinarritzen naiz, asko gustatzen zait testu bat, ez, edo historio bat, testutik pasatzea ere. Eta horren dantzan eretzako oso mundu enigmatikoa da, nola baita, nahiz eta nahiaren gantik, eta zorionez oso gertu ukidudan, beraien ibilbidean beti egon nahi zor, laguntzen, kanpotik, ba honetan ja eskinizkiatenean gertu egotea, baina gainera nire erramientak ere beraiei transmititzea, kopla batzuk, Olizarregiren kopla batzuk ere esango zituztelako, tanik hautatzeko ere bere testu horretatik zer esan, ba izan da plazerra handia, ez? Beharra emakumeentzat, ba jakina, beti izango da beharra handiagoa, ba, normalki aukera gutxiago daudelako beti ere. Naiz eta gaur lanean gaude ba hemen bestelako elkarteetatik eta beste leku askotatik, ezta? Ba, emakumeen presentzia eta realitatea pixka bat normalizatze aldera, ba iristen da serie bat, iristen da antzeslan batean ere gertatzen da, koral ezenean protagonista gizonezkoak dira. Serie bat agertzen bada askotan eta askotan ez bada emakume koral bat dagoela, oso protagonismo koro konpartitu bat gizonak dira. Orduan askoz ere rol gutxiagotan gaude emakumeok, eta fijatzen bazera, bazten urteetako ETB, hola, konkretuki esan da zuzendu dituen seriak oso gutxiago dira zuzenduak emakumeen gandik. Orduan, realitate horretan guk berriro ere esan behar izan da, men gaude, oso normala da. Ze horrein dik ere horrez dago inolako oreka bat, orduan ba. Eta ginen aurrera goazela, nire kasuan bezala, ba, kontuatzen zehare gehiago, ez? Nik esaten askotan ez daukadala Amona Fontanedaren itxura, nik ez daukatola, ez? Amonia, hile txuri moño, amonia zora garri horiek, piskatik puietakoak. Ez daukat itxura hori, eta amaren itxura zer ez, baina nire dauzkat bizeme, ez? Eta, ose, izan da ere, ez duzu amaren, ja, ama izateko, eta ma bor berretagoz gehien, ez? Ja, berretagoz mazazpi, buf, ze ama da hori, ez? Horren hor dago irrealidade bat, benetako gure gizarteak daukan emakumeak, dituen emakumeak, eta ikusentzunezkoetan, batez ere, baina batzutan edartestenikoetan, hemen gutxiago, agertzen diren emakumen rolekin, ez? Ez da erabat, ez da normala, ez da, zuk ikusten zuen emakumeak, 80 urtekin, 70ekin, atope da biltzala, hemen hau joan, bestia joan, eta zere bat ajutez, eta txup, sofan jartzituzte, ez? Osa, hor dago gozotxu bat, eta hori, ba, nik uste dut ez dio joala bat, benetako realitatearekin dagoen bat ziten dugu, bago gure historia kontatu. Ni nahi ditut emakume horiek atera, ez? Emakume hori buruz hitz egin nahi dut. Hemen elkartea aipatu duzu, pentsatzen dut behar batetik ere zeratorritako bai. Antolatzeko beharra, konpartitzeko eta momentu batzutan gauza batzuk ere lortu alizateko. Hala eta guztiz ere, oroar emakume hori antolatzen asterakoan zerbaiten bidean, horrek ere bere erresaka badauka, edo esperientzia oroar ona izan da? Esperientzia... Tresna baliagarria? Oso baliagarria, ja sei urte dira, hemen sortu zala, Intzaskun Arandiak sortu zuen, batzorde bat, ere ikizuen bere inguruan, eta hor hasi ginen, eta hor horren itxe dagoen mugimendua oso handia da. Hemen gaur egun beharrezkoa, eta gonbidatu, ohorezko gonbidatua da leku askotan, erabakiak hartzen diren lekuetan ere bai. Orduan nik uste dut ikaragarrizko beharra zegoela, berak egin zuen fokoa jarri zuen datu batean, ze askotan entzuten za, baina ez dago batez ere banoski teknikarien arloan edo, ez? Ez dago soinu teknikariek, ez dago kamerarik, ez dago, horre emakume pila zegoen, ba, batzu bentzat ikusten ez zituztenak, ez, edo argazki zuzendari bat, eta bar,
Eta horren badatu basi horretan hasi zen jendea sartzen, apuntatzen, gaur egon 300 pertsona daude, beste hainbat edo egongo da, askoz gehiago herrian, gure herrian bakarrik, horretara profesionalki momentu honetan dedikatuta dagoena, ze gero badakigu ofizio hau oso inestablea dela, eta askok pesatu dute bai, baina baina badira, badira ikusentzunezko profesionalak eta emakumeak, eta horre egotean ikusten dut denontzako onuragarria dela, ez? Eta berosi egin du hemenek hori ikuste dut ongi ere, ba, emakumeo gehienotan egiten dugun bezala aliantza zalea gara. Elkarrekin egiten dugu lan, ez bakarri gure artean saretzeko eta elkarri babesteko talduntze eta autolidergoko ikastaro eta formakuntzak emateko, baizik eta elkarri benetako aizpatasun bat emateko, ez? Proiektuak hasten direnean, bere ala pasatzen dira bat eta besteari izenak, eta aliantzak estatu mailaraino iritsi zidan oso azkar. Europakin hasi ginen ja, iguanekin aliatu ginen lehenengoz, ja, hasiratik, eta gero jaren GTI barruan gaude, ez? Beste zazpi emakume profesionalen elkartekin batera. Horren, estatu mailan ere ahots badaukagu, eta momentu honetan batzutan Eusko Jaurlaritzak aplikatu ditzakeen o behar dituen diru laguntza batzutara etortzen badaia kanpotik eta ez kultur estatu mailako kultur diru laguntzetan aplikatuta balin badaude edo kanon batzuk edo kuota batzuk edo era joera batzuk ona iriste asko zarrazagoa da, ez? Eta bueno, hor leku guztietatik gehi dugu iritsi leku honetara non emakumeak daukaten diskriminazio positibo hori, ez? Esaten dugun bezala balantza pixkat orekatua gera dadin, ez? Ba, hortik abiatu gaitezen bentsat, eta oraindik ere ez dago badakigu. Hor nabari da gainera, mugimendua edo aldaketak dauden einean ere, eztabaidak ere pizten dira, ez? Ez da gustasuna. Karagarria. Besteak beste aipatu duzu diskriminazio positiboarena, bai, sarien genero banaketa ez banaketa, ez dira eztabaida errazak? Ez dira eztabaida errazak eta oraindik ere nik nire oso gertuko lekuetan zabaltzen diren eztabaidak dira, ez? Orain dela gutxi gertatu zait beste elkarte batean, ba, gure sindikatuan, eretzako ea oso gurea da, ze urte pila dela matza eta oso oso uste emankorra dan sindikatu badela, bere garaian lortu zituen konbenioak egitea, bai ikusentzunezkoetan, Euskal Herria egokituak, gainera, ala behartzalako lana hemen mugitzeko, eta hemengo baldintzetara, ETB-ren baldintzetara egokitzeko, orain txarri da firmatzen artestenikokoa, zan edo, bueno, dela oso oso emankorra da, eta zorionez, EAB-ek lortu ditu hainbat eta hainbat legaldi, edo lege, edo izan dira, aplikatu dira estatu mailan, bai emakume aurdunari aktore, aurdunari dagozkienak, edo jubilazio hartuta lan edo lan egiteko aukere buruzkoak, ukidugu ikaragarrezko abogatu marabilosa bat, Gurutze Bastarrika, eta berari esker, atera dira gauzak, oso, baina, goren dela gutxi kointziditu zitzeran, asamblea batean, da entzuteak, ba, bueno, sariak, baina hor zingo dugu ez dugu beriztuko generoarena berriz ere ez tabaida mai gainean jarri da, eta hori da honen agian, ez tabaida mai gainean jartzea, eta nik uste du gainera oso irekiak egon behar dugula. Ba, gertakariei, datuei, eta beharrei, ez? Neretzako, momentu batean esan zanean, hau egertatzen ari dakan esen, eta barra eta barra, zatoz, bueno, agian generoaren binariotasun horri, hau txindai hori, nik oso egokeru ditzen zait, baina gara azten zesaten, bai, bale, hori gertatzen dale batetik, baina bestetik, zenbat emakumen rol protagonistak ditugu, ez, pelikuletan horren, garbi dago aukera gutxiago daudela, ja, objetiboki, hor ez zabai da hori, eta gian azten urteetan zorionez emakume asko jasotzen ari dirala sariak, ez, bai zuzendarienak, bai protagonistak, bai ekoizleenak, eta gaudi horrelako oparotasun batean eta sensazio batekin hor gaude eta bagaude eta indartsua gara, ez? Baina ez da dira moda kontu bat izan. Ez dezagon gero bat batean jarri ardura, ba ez dakit, ez? Gure beharrezkoak izango dirala ere, gure, ez dakit, ba nikela eta zinkaren garestitzearekin eta horren ekologiaren begiradan jarriko gara eta bat batean sarituko dira, ez? Ez da dira izan moda kontu bat izan, da dira benetan ulertzen dugulako realidad horren beharra zein dan, ez? Aipatzen genuen moda kontua izateare arriskua izan daitekeela, feminismoarekin ere hori badakezka, hainbat engamentzat. Ze garrantzitsua den erronkak, beharrak, oraindik ere lortzeke diren eskubide edo behintzat espazio, ez dakit baliabide, zerrenda izan daiteke. Horiek gogoratza ere ze importantea. Oso, ni pentsatzen hori gainera oso lotuta dagoela politikarekin, ez? Eta politika da, feminismoak mugitu behar duen gauza nagusienetako bat, ez? Politika dago leku guztietan ere iritziz. Eta horren bai oso ondo dago momentu honetan ikusten ministra bat, ez da, kontseilari bat, eta bar hor gertu emakumeak direla, baina ja, benetan badago horrelako pentsamendu bat, ba,
baldintza berdinetan egonda, ez dagoela arazorik, ez da? Hori da ez du dena, ez daukadala ingarbi, benetan gertatzen ari denik. Ez dakit sustraitzen ari den mezua. Bai, ikusten dut dagoela horrelako irudi aldaketa bat, eta leku askotan dagoela emakume bat egon behar du hemen, zegukolakoak entzutu ditugu, etorri ez emakume bat faltada, ez emakume bat faltada, emakume bat faltada, bat faltako da, edo ez, baina hortik abiatzea ja, ez da bai dagaia, edo iruditzen zait, ez da hori, sustraitzen ez gabiltzela behar bezaren ongi, ez dut uste emakumeen problema dene bakarrik, uste dut emakume eta gizonen problema badela. Goazela harinegi, azkarregi, jasotzen ditugula gauzak eta rebotatzen ditugu ere oso azkar, eta horrendu igual ez daukagu denbora, ez behar bezalako hausnarketak egiteko. Ni momentu honetan adibidez, instituto batean balimanago, nagoen bezala, bideokolako tailer zoragarritako bat egiten, eta dauzkan neska eta mutil gazteak, eta bereiek hautatzen duten gaia, noski generotik abiatu garelako, dira estereotipoak, eta hautatzen dutena da, akzio berdinaren aurrean, konsekuentzi diferenteak dituztela emakume edo gizon izanik, pues ez txoratzen nago, esaten dut hemen gertatzen ari dena garrantzitsua da. Baina konturatzen nahi naiz horre ere, mutil batzuk ez dakitela oso ondo non posizionatu. Eta igual beraiek ere esan behar dutela altuan, eta esan, ez genik niri ere ez di bat errazi esatea, baina zu bai zu matxo bat zara, eta igual beraiek ere ez dute matxo bat naiz esatea, ez? Esan nahi izatea. Ordenon artean oraindik ere egin behar dugula pixkatxo bat, denak buruntz, babestu, elkartu, eta horrek, hortik etorriko dela benetako natural bat duzu batean bizitzea, ez da feminismoa den gizarte bat. Bestela izango dela, bueno, orain gera hau, enoen prekupatzen ari gara Ukrania, gero prekupatuko gara Kongoz, gero prekupatuko gara, baina ikartzen entzuten dituen Euskal Herrateko emakume zoragarri bat izan ditzen dokumental bati buruz, egiala prestatzen Kongo hori buruz, eta baina hori epurria jartzen zitzaidan, esan dagoen violentzia eta oraindik eran dauden, ba, baina ikaragarrizko gertakizunak, ez? Eta hain dira gogorrak, berak ere esaten zuen, oraindik aizela idazterak orduan, ba, lurra egin nahian, ez? Esaten hau dena entzun dut, hau dena kontatu didate, eta eskatu didate kontatzeko, eta bai, kontatu zazu, favorez, ze bestela, ez dakigu gertatzen ari dela ere, ez mundua di joa, pa, nik uste oso mundu zoroan gaudela. Oso mundu zoroan, zen daukagu ikaragarrizko informazio, datu bilketa bezala, informazio bilketa bat, ez? Eta horren, nahi batzutan, eta pentsatzen nahi gertatzen zegoela, goizeko ez dakiz ordutarako janago itxota. Osa, inbeste informazio eta nik nire pertsona normal batek ezin dula hori dena asimilatuz, ez dut, hau denak ezin dut horrein. Bale, ma daukazu daukagulan ikuste den, no, kontzientzia maila altua gaur egun, eta pertsona bezala garela, uzkorrak eta emozionalak, eta sentiberak, eta ezin dugu jasan, hainbeste violentzia, hainbeste gogorkeri, hainbeste gogortasun eta hainbeste zaitasun dagoen mundu hau, ez? Orduan, informatuak egotea oso beharrezkoa da, baina sobre informatua gaudenez, nik uste du gizakio sentitzen ari garela oso txikiak eta oso bakarri gaudela. Eta, bai, irizten zehaztugu zorionez mezu positiboak, begira zen ba jende jasoko duen jende hau, begira hemen ere, ba, neskaudi junda eta dokumental zoragarri bat ingo duen inguruan, baina hori gaudela momentu batean, hori egoita bat garren mende hau, pixkatxo bat, hola, pixkatxo impresionatu, eta gaudela nik uste du nire behintzatala nago, eta nire inguruan uste du jende asko, hola da, hola. Zer gaurko izan entzun dut hola bizikletan zi joan baten, haupa, maskari, ez dakite, bai, bueno, baina bat junda beste atorri gabiltza, ez, munduan. Hola, hola, ez. Emozioak, ez, kultur osasuna, gudu osasuna, ez, nola elkartzen den dena. Ikusentzulezkoetatik webseriak aipatu ditugu, aipatu duzu B-serieko webseriak ere bai, antzematen da, donola ere, alako informazio gainkarga dagoen garaiotan, badagoela beste erabat komunikatzeko, gauza kontatzeko, egunerokotik abiatuta besteak beste izan daitezkenak, edo don't look up bezalako, ez? Ekoizpenak, bueno, ospetsuak izan dira, baina antzerako izaera izan dezaketen beste mila ekoizpen ziur, ezagutuko ez ditugunak, zaila delako dena kontsumitzea, ezta? Nola bizi duzu hori? Iruditzen zaizu, bertatik Euskal Herrian ere askoz gehiago egin litekeela zentzu horretan, emakumeek ekoitzitako adibide hauek baditu, baina gehiago egin behar da, gehiago egin daiteke? Gehiago segurazki beti egin daiteke, ez? Baina nik uste dut oso importantea da daukaguna eta egiten da nahia balioan jartzea, ez?
Hor badukagu podcast bat, ez, lokatza bezalakoa, eta batean saritua izan da momentu hartu durrelako jartzun bat. Eta berez sariak, hobea edo txarragoa den mundu hau niretzat gehiegi gustatzen, baina ikusten dut hori dela gure gure atentzioa hartzeko moduetako bat. Eta horren iruditzen zait oso baliogarria dela. Horren baliogarria diren erramintak erabili behar ditugu guk ere, gure fokoa jartzeko guk egiten dugun lekuetan euskaldun bezalari naiz. Euskaldun pentsamendutik ez. Zer iruditzen zait gu dakago ni oso pozik egiten, niko oso pozik egiten web serie horiek eta beste guztiak. Baina ozeanoan jartzen ditugunean, internet deituriko ozeano handi honetan oso uartze txikilea. Ez bihurtzen dira. Eta orduan ziur nago euskaldun askok eta askok ez dituztela ikusi eta normala da, ez ikusteko beharrik ere igual ez dutelako sentitu, ez? Baina orduan edo igual ez dira enteratu. Eta orduan, claro, beroia daukaten indarra promozio aldetik eta Daviden aldetik eta beroien produktuak saltzeko edo erakargarritasun bat provokatzeko oso handia da. Eta horrek uste dut batzu eta guk ez ditugula gure edabideak nik askotan eskatu dut, aliantza zalena izen leku horretatik, zergatik ez diren edabideak askoz ere trinkoagoak eusten, ez? Amaika dagoen bezala, amaika ETB-kin, Goienakin, edabideak beroien artean indartu, ez dakit nitxo bakar bat osatu behar den agian, ez? Igual berri da mantendu nitxo independenteak eta bakoitza bere koloreak bilatzeko, bere komunikazio mota, bere burutuazioak, ez horre ere dagoen irudimena eta libertadea handia da, egon behar duk. Nire guztatu euskalunak oso, paro, garela beti izan gara, oso ekintzailea gara. Eta berdinia gara artestenikoetan edo ikusentzunezkoetan, baina gero jendeak publiko bezala jasotzen duen informazio gehiena, askoz gehiago etor iristen zaio, ozean horretan gehiago ikusten didalako, gazteleraz edo inglesez edo orain ustezkuntz batzutan egiten eran produktuak. Promozioa eta gainera gaur egungo oskoa oso altua da. Horren ikusten bat serie bat berritzei Finlandiakoa eta zoragarria da, zuinteratzea beste oso azkar doa ez. Eta euskal produktuak hor geratzen dira pixkatxo bat horrela, guria dira, baina ematen du hor dagoela zertxo baitez, falta zaiela punts bat. Eta gero, kariño guztiarekin, zelagoitza bere egin behar du, konkiz bat jartzen dugu horrelako gola hundi batean, Bilbo edo Donostiko erdian, eta arro gaude, ez da, konkiz zoragarria izango da. Beste batzuk asko gustatuko zaie eta oso ondo da horrelako akitean eidunarentzat, baina hor berriz ere desoreka handi bat sortzen da, ez da entretenimentuko programei ematen zaien diru eta promozioarekin eta horrelako moda kontua sortzen da horren inguruan eta beste produktu batzuk kulturalki ez daitezkela oso anitzak eta zuk esan duzun bezala oso modu ezberdinetatik aidala sortzen jendea. Nire poso handienetako bat atzu izan zen jakitean ondago Mikel ematen zutela ETB batean. Eta nik baina dalako oso produktu ona. Oso ona. Nik zinemaldian ikusen onduela bi urte eta geratu nintzen txundituta. Eta zen, baina nola egin daiteke artxiboko irudiekin, ze filmatuta dagoena berria da, sarrera tearteerako, ez da 5 minutuko eduki bat, hain produktu ona. Hor dauden bi pertsona horiek, Pita Maia direlako karagatiak. Baina direlako jendea, bueno, nik uste ontsi bertan negoziala, edozein munduko, edozein ikusentzunezko lokutan, faktoria eta ezkoin mailan. Eta hemen erabaki dute bizitzea, eta hemen erabaki dute lan egitea bideiatu ondoren. Eta beraien produktu bat, hain gurea, hain lotuta dagoena, gu bakarrik kontatu ditzakegun historioak duten balioa, hori da sentitu behar duguna, eh? Nire azkaragarri gustatzen zait besteena ikustea, nire oso saltzera naiz. Baina nerea kontatu nahi ditut ere bai, eta nereak ikusi nahi ditut ere bai, porque nereak ez dizkit beste inor kontatzen, eta nik euskara zentzuten dudanean zerbait, da beste goza batzu mugitzen zaizkitor, emozionalki ditut beste lotura bat, hizkuntzak ere hori dauka, ez? Horregatik daukagu gure hizkuntz propioa eta gure kultur propioa, besteena zoragarria denean, asko gustatzen den jakitea, Japonian egiten den ez dakize festa bateko ditura, hori asko gustatzen zait. Baina gureak ere balio handia dute, eta oso prestigio gutxi ematen jogu gureari. Iruditzen zaite, gizarte bezala eta hori edabideetatik etortzen diran mezuak dira gurea dalako, baina ez gurea dalako ez ez produktu hona da. Eta oso garrantzitsu bada, da nire semeek, bat egin ikusi du, besteak horrean ikusi berri du, ba ikustea non dago Mikel bezalako produktu bat, eta esatea, hau gertatzen zen ama. Eta etzan txuri beltzean gertatzen, olako komentarioak itizkizutela ez, badiruelako beti iragana txuri beltzean zela ez. Bizutzen zaitu horra asko daukagula oraindik gugan egiteko. Egin daitezkela goza gehiago, seguru. Ausartagoak izan gaitezkela, nik ete beri ausarri pixka bat eskatuko nioke, nik zortzaile bezala. Baina ia bakitzakin bezala nahi duna. Baina batez edo dagoena, zabaltzeko moduan eta hor, indarrak batzea iruditzen zait oso garrantzitsua dela. Bestela oso ulagara.
horrek zer ikusi ere badaukain batean behintzat, botere harreman, jerarkizazio, baliabideen banaketa, ez? Neko, ez tabe da mamitxora izan daiteke, besteak beste entretenimendua aipatu duzu, oh, yeah. Eta fikzioa, eta entretenimendua ere nori zuzendutako entretenimendua, ez da? Jakin, ez da nahi dugun jendearekiko, eta nahi normala iruditzen, baina hori daukazu arlo guztietan, ez da? Antzerkian ere badituzu produktu batzuk, komertzialago itza daukaten aldotuta, ez? Bere kartelari edo bere edukiari, eta beste batzuk ba, autoreago edo sortzaileago, edo, baina dara daukate bere lekua. Baina batzuetaz igualetzea enteratzen, oso zailagoa da, ez? Horiei buruz jakitia. Eta hortan telebistak oraindik ere, ETBek ere, badauka bere indarra handia hemen. Jende gehiago edo gutxiago ikasi dituen baliabideak ikaragarrizkoak dira, konparazioan. Eta hor duen, baina ikusten dut berak bereziki publikoa dan guztiak, bereziki arretak pixka gehiago jarri behar diola, ba beste duki mota batzuk ere sortzeari. Fikzioan egon daitezkelan egituzten guztiak, batzuk izango dira mota batekoak besteak, baina zaitez geratu bakarrik entretenimentuko programa batzut goraipatzen behintzat, egiten egin nahi duzuna, baina goraipatu guztiak, ez? Mm-hmm. Ez dela desoreka oskun dira da. Hor gainera, puntu interesgarri izan daiteke, Euskal Herrati Telebista Publikoa aipatu duzu, baina egia da, nahiz eta ETV bera edo Amaikak edo mm-hmm. bestelako edabidek multiplataforma hori ez, gero eta garatuago duten, gaur egun azkenan digitalizazio aro honetan, plataforma erraldoiek agintzen dutela, azken batean ez da. Batetik sarea bermatzen duen horrek, eta bestetik plataforma eskaintzen dizunak. Horregia da mugimendu ezberdinak ere egondo direla. Bereziki, bai, eta hizkuntzari lotuta, baina aipatu duzunan aldetik ez, euskaraz edo Euskal Herrian eta emakumeek ekoitzia banaiko murritza geratzen da ez, galduta. Iristen baldin bada, ez da? Hor, erronka, esan dezagun, edabide edo telebistatatik aratago, etorkizuneko erronka... Nik uste du baietz, hori da, batzuk izango dute, ez? Jo, baina zergatik baina handu behar ditugu emakumeen produktuak eta gizonezkoenak, ba, emakumeak aukera gutxiago izan dutelako, ikusezinagoak direlako, ez dituzuako ezagutzen, ez oso simplea da, horren hartu zazu eta egin zazu, baina ete bat baditu bere zeak, ez adioz, labur metrari pila bat ari dira gaur egon ere erosten, ez, eta hor ditu bere eskura ditu. Baina nik ez dakit gero labur metrari horiek zer dutan eta non ikus ditzaket, ez okur du bitan. Orduan, hain simplea da, eta hain erraza da, horiekin egitea katalogo bat, eta emakumeek egindakoa, eta gero nahi baduzu egiten duzu generazio batek egindakoa, eta gero nahi baduzu gaiarekiko, baina zuk zeuk sortzen dituzu zure reklamoak, ez, eta hor bai ez dagoela benetako uste dut, ez dutela denbora hartzen, ba, horrek ez duelako konkiz batek bezalako, edo ez dakizte lehiaketa batek ematen duen, ba, errastasun horri ez dio lotzen, ez? Baina beraien lanan ikuste dut ardura beste badala. Eta garbi daukate, zuk entzuten badituzu eta ikusten badituzu EITB edo bueno, publikoa diren edabide guztien, beraien ez dakit nola esan, norabideak eta ideologikoki iritzen duten linea editorialak, argi daukate zertarako sortuak izan ziren, eta beraien daukaten gauza propio hori horri utzi behar diotela, ez da, Europan existitzeko eta munduan existitzeko plataforma horien aurrean, bestela beroiek ere ozeano bihurtu direlako, nola baita esan da, ez? Akaso gure plataforma propio bat beharko nuke, ez da? Berez... Uste dut horretan ari direla, eta asmoa dute horrelako bat osatzeko, baina bitartean, pausu bakoitza izan edilea indartxua, ez da? Zerbezle, balimano goitxuten, hemen dikan bi irurtetara, ez dakize plataforma osatze Euskal Flix edo berritza izan edaman dezakena, bitartean eskutan daukaten guzti horri, ba igual ez diot behar bezalako arreta ematen, ez? Eta nik uste dut oso politia dela eta igarretxizu izango litzakela entretenimentua eta kultura batera dauden horretan, baina batera daude, baina ez daukate helburu berdina. Eta horren, ba, helburu bezala nik uste dut beharrezkoagoa daukagula kultur produktua konsumitzea erakargarriak diren heinean ere, eta ez bakarrik entretenitzea, ez? Entretenitzea ondo dago. Baina entretenitzeak ere ustasun sensazio bat usten dit, ez? Eta kulturak dauka beste kapazitate bat, eta hori ni oso, klaro, ni beharrezkoa daukat. Nik kontuatzen ez niretzako beharrezkoa dela. Baina liburu batek ematen dizun ongizate hori bestizu emango zurito bateratean. Eta bi gauzak dira oso beharrezkoak, ez? Ba, lagunen arten bali ma da edari hori oso propioa eta oso beharrezkoa izango da. Baina liburuak eramango nago nire mundu batera, nire pentsamendutara, nire loturak, nire beharrak eta nire emozioak ulertu edo aztertu edo biderkatzera, ez?
eta guzti hori ez dite egingo nik bakarrik edango nuken zuriko batek. Horren uste dut hor badago dela mundu batzuk gure sozializazio oso garrantzitsua dela, eta esaten dut anekdota hori zehatzo justu lagun batek esaten zian, teatrak nola bete zidan, tabernak itxita zeudenean, ez? Eta horrek grazia honi egiten zidan, ez? Zaten nire nire teatroa betetzea beti, ez? Betetzea edo bentsa jendeak jakin dezala hori hor dagoela, ze batzutan ez dit ez da enteratzen, ez? Atzo zegoen Kaxila bezalako antzen lan bat, gerra aipatu dugu momentu batean, eta nik nuen ezagutzen Kaxila emakume hau, eta hau izan emakume iraultzaile bat egia osoan egon zana. Egia bat zeron dago eta malauko garai oparo haietan, republika garai haietan, ba, ja, momentu bat eti bestera borrokan ikusuzuna bere buru bat, ezin izan zula borroko haietatik atera. Ba, azkenan bukatu zuen Frantziako resistentzien, eh? Nik egon ezagutzen pertsone horri buruz, ezer. Eta antzik usen nuen Kaxila, entzazlenak, honetzen ekustea, tara non bilbotar batzuk etorri zaizkin eri kontatzea, egiako hausoko emakume bat iguruz korrelako historio bat, ez? Mm-hmm. Bueno, iruditzen zait batzuetan horretek zaten dut fokoa ez dagoela jarrita beti leku berean. Foko ezberdinak, aipatu ditugu ez, bueno, poza edo beharrezko ikustu duzula goizpen ona delako besteak beste Mikel Zabalzaren baitako, bueno, Amaia Merinok eta egindako zera. Zuk zer egingo zenuke gustora edo bada zerbait, ziurrenik bat baina gehiago baina, erronka bezala edo gustora ingo zenukena edo ideia edo elaborazio bat izan duena, baina, bueno, zego baliabideen gatik edo arrazio bilagoren gatik egiteke edo egineko zenukena. Niko hain dela gutxi arte esaten nuen egingo nula Nafarroko Amaia bezalako pertsonaiekin edo Nafarroko erreginekin serie bat, ezta? Dielako serie mota bat batu do horretaiek egiten zian bezala olatzi asko gustatzen zaizkionak, eta horren zaten, bueno, norberak nahi ditu egin ere, bero guztokak ditun gauzak, ez? Eta horren zaten, hor badago. Hoen pixka nekatuan nago, azken urteak oso zailak izan direlako, izaten ari direlako, eta hor du nahizetan nena ez oso horrokazalea, eta eguneroko beharrak, eta igotzen ari diren faktura horiek ordaindu beharrak jartzen hauleku batean pixka bat, distantzi pixka bat hartzen horrelako ametxitakin. Ez dut amesteari utzi nahi, eta jarraituko dut, baina azken urteetan egin dituten produkzioak ez diate beti utzi horretaz bizi ahal izan, ez? Basaldi urdinarekin oso gustora ibili naiz eta oso harreman ederra izan da, bai lankidetza aldetik, bai publikoarekin eta baita horrelako historio bat, gure identitateko historio bat plazan jarri dugulako. Baina gero ba hori lehen aipatu dudana, ez da, bai izotza furtzen den ertza bezalako historioa bereziak eta hain ederra edo jakerrak antzi daukagun eskutartean produktu txikia, entretenigarria izateaz gain mezu bat daukana, humorezkoa eta euskalduna eta ez da saltzen ari. Gaude 8-10 bolotan urte eta piko eta gero tarren esatezu ufa. Baina sartzen zaizu pixka sustu bat esatezu ba mestea horrela epokako serie batekin. Ba, espada guantxe beste ekoizle bat etortze zela, eta zaten benga guazen, nik neu guantxe ez daukat indarra, eta honestua izaten ere zera batzuekin, hau esaten. Baina horrek ez du esan nahi, ba, bere beste leku batetik, ba, historio oso barrukoak ditudanak, ba, ez dauzkatenak zutan, labean, eta gogoakin ba, mugitzeko, ez? Ba, eramaren historio oso personal eta ederra bat kontatzen duen gerra zibileko garaiko anekdota zoragarri bat, eta bera bizirik dagoen artean eta espero dut urte askotan izatea egin egin duena berarekin, gainera era ere aktore izan da, eta horren oso derra iruditzen zaitu opari hori egitea elkarri. Edo eta borrometrai bat, spoiler total, eskerrak registroan dagoela, ba, momentu batean emakumeak galdu zuten plazan ez zeukaten ahotsa, ez, aurbertsolari batek aipatu zidan aspaldi, geratu zitzaidan hor, eta horrekin laburmetrai bat daukat idatzita, eta bueno, ba, momentu baten edo bestean ja aterako da, egingo dugu eta aterako da, baina ja da forman oso garatua dagoen lan bada. Horiek ditut esku artean eta horiek ikusten duzu direla emakumeak, gure historioak, gure eskubideak eta gure ezakit, bai, ba, bihotze ikutzen duten historioak, ez? Eta ba, horrekin dago, alimentatuta ni neu. Eta zeintzatik oso gertu dauden historioak dira, ze batean daukat ama hor, nebeak nahi zeintzen dauta, nahi zeintzen dut bera, orain dekede, eta horren horre ipatzen da bere amaren historio bat. Eta bestean, nahiz eta ipatzen ditugun emakumeak, ba, hiletetan eta kantatzen zuten emakumea, gero debekua jaso zuten eta ezin zutenak, sartu ditut bi epoka ezberdinak, eta lotura egin dut, ba, eriotzaren, eriotza hain bakardadean bizi behar izan duen jendeak,
COVID-aren garaien, ez nizorion ez etxe tokatu, baina jende asko tokatu zaio. Torrere egon horrelako austura bat, giza austura bat, ez? Jende bakarrik bilbehar izan du da. Eta horre, bueno, horrere bai, bitzese garrantzitsua dela, zaintza egon behar duela, gauza batzuk ezin ditugu egin, gizaki bezala, ez ditugu egin behar. Porque baduko badimena, eta badakigu horrek emozioetan ze sortzen duen, ez? Eta ikasi behar dugu hiltzen, eta ikasi behar dugu jendea zaintzen hiltzerakoan, eta dirak ezko batzuk ez dakitela zergatik ditu da, baina ditu danak. Eta horrekin egin dut, horrelako laburmetrai zehatxo bat, eta espero dut hori ba. Aurten egin, eta horren urtean ja ikusiko duzuela. Emozioak, kontakizunak, ez, errelatoak biltzeak, berregitea, ez, berformulatzea, ze importantea gizartearen garapenerako, ezta? Ze badirudi aipatu duzu entretenimendua, askoz gehiago da, ez? Ikusentzunezkoen eta zinemagintzaren antzerkiaren ekarpena balioan gehiago jarri beharko genuke, ezta? Neria da iritzen zait, neria horrela sortatzen zen, baina liburuekin pasatu zait 12 urtetatik, ez? Ana Franken diario irakurri nuenan, eta uste dela lehenengo liburutako bat, aparte txian aportu nituen, ze politia zen gara jura, liburutegira joan da laportzen zen duna liburu bat, etzan azu detzat, ez? Horen jartzei esi, zortzi, zortzi, amartaz, ez zein oportu zari hori. Ez zein egin esan behar dugu, ze irakurri behar duan, eta gainera hori bakarri berosiko dizuten, ez ez, ez utzi hor eta lapurtu liburu, ez da irakosai politxenan. Ana Frank ez dakit nola iritsi zen, eta ikaragarrizko impresioa egin zidan, ez? Zan nuen baina, eta gero zorionez egon ditzanean Berlinen ikusi nuen leku hori, eta zan, bua, ez? Eta hori iten dituzun lotura gauza askorekin. Gizaki bezala, nik uste dut, ez, hori oso garrantzitsua dela gizaki bezala, ba, kolektibitatea handi hori sobre informazioko mundu horretan pertsonak pertsonekin gaudela sentitzea, ez gara lain ezberdinak. Ni eta Islandiako batek dituen kezkak gaur egun oso antzekoak direla, baina lehen ere bai. Eta lehen ere bai. Osa, azkenean sinpleagoa garela, ez behar dugu maitatuak izan, behar dugu gure burua desarrollatua sentitu modu batean obestean, garatu, berrintzaik izan nekazaritzan, edo ez dakize formula matematikoa sortzen, baina gure kapazitate intelektualak aratagora ban berritu, baina behar duguna da, maitatzen gaituzten eta maite dugu jendeaz inguratuak egon. Eta beste behar guztiak, orduan ikustu dut oso sanoa dela kultura aldo horretatik, kontuatzen zelako daudela hori historioa, pertsonak daudela gauzak, baina bida, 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 atatzen zeko, bida. Beste leku batetik, ez da, teleberri batek eman behar duen notizi hotz edo irudiko gorro horretatik, ez? Oso, nik ikusten dut emakume hori, ez? Bere maletekin, bere basura poltsarekin, eta jain nahi dut eraman estenara, ez? Eta nahi dut berak kontatzea, ze pasa zaion. Zer, irudi horrekin emine hartzen dut. Baina pertsona horrek hitz egin egiten badit, eta kontatzen badit, idazlea naiz, oportera noa, eta hor utzi dut, entzun dio lau esaten, hor utzi dut alaba bat Berlinen, eta beste alaba hautatu du voluntario bezala geratzea, emakume batzuk hautatu dute voluntario bezala geratzea, gerrak erabaki duen honetan emakumeak, eta zein alaba kaldegin berrutela, eta gizonezkoa geratu, enpresta gauza dago hor, ez da? Eta berak esaten honek hori respetatu egin nahi dut. Eta bizitza hartuko dut datorren bezala. Nik hori entzuten dut eta ja daukat indar bat, ikusten dut irudi hori eta mina asko sentitzen dut horretik kontakizunean niretzat gauza gehiago mugitzen dira. Eta aipatu duzun kontakizun hori gainera, esate baterako Ukrainako emakume honena idazlea zen, agirutea bihurteko. Bai, eta aipatu duzuna baita ere bertan geratuko diren emakume horiek beren kontakizuna eta errelatoa ze importante izango den ere hori berbezela jaso eta kontatua izaten, ez? Edo nola ere, egia da, pandemia oste honetan, post-pandemia ere ditze zaion honetan, klima larri aldia, badirudi Ukrainiako gatazka aparteko kontu bat dela, baina, ez? Itxura guzti edo den azken txamponaren alde, bi alde baina gehiago izango dira dagoeneko, garai bereziak dira. Neko krispatuta gaude oroar, itxaropentsu behiratuko dugu aurrera, nola ikusten dituzun zu pixka bat garaiak aurrera behar? Nik esan dut, ja, ez ditu dela urte errazak izan, tokatzen ez ezkir gauza asko, baina hainbeste ikaste, jaina bat zuzen li politioiek zatitu, ez asko ikaste nahi zea, ez da, baina nila maestra, nahi, nila ez dut gehi ikasi, ja dakidan arekin egun urte bizi nahi teke lasai, baina bai, esaten dut ez, asko ikasten dira, ala esperientzi zailetatik, ez? Eta nik jasaten nuen, bueno, a ber, nik nire gurasoek eta nire aitona monek gerra zibila pasaba dituzte edo mundu gerrak,
anik honekin aurre egin dezaket, anik honi aurre egin dezaket. Ez igual egia da, borrokalariak sentitu gara, zen era dinela ero gehiagarren urtean, bakarri sentitzen ginen irautza guztiak egiten ari ginela, baina peinetan irautza gehienak eginak zeuden. Osa, gu genuen bizitza nahiko eroso bat, eskutartean, konparazioan beste lurralde edo herrialde edo hemen ere beste garai batzuekin, ez? Horren bapatzean horrein tokatzen ez ezkigun ikusten ari garen, eta bizitzen ari garenak dira pixkatxo bat, gure erosotasun hori desestabilizatu daiteke asko. Prekariedadean erori gaitezke, bapaten galduko dugu eta esaten nahi dira ez piztu ez dakizer, ez erabili, gauza bukatzen ari, agortzen ari dira rekursu naturalak. Esaten zuten, ez, pandemiak egin zuena digitalizazioarekin pixko bat agintzea bat dekonversazio, egin zuena azkartu egin zuela, etorriko zen gauza bat, badirudi gerra honek ere egin duela, azkartu egin duela, bazetorren gauza bat. Baliabide naturaloiek, mugatuak direla, bagenekila, baina bapatean horrek ere daukoen negozioa, eta horrek ere estatuei ematen dizkien diru mugimendu handi horiek. Eta gero ze mundu motan nahi dugun, ez? Eta ze horretik esaten dut poterea feminista izan behar dela. Iruditzen zait hortik pasatzen ez bagara oso zailen izango dela. Jarraitzen balin badugu, nik kendu, nik jarriten posatzen dizut, eta harreman bidez lortuko dutzu daukasun da, oso zailen izango da aurre egitea, ez? Urrengo mendei edo urtei, besteko ditut ikusiko. Baina iruditzen oso garrantzitsua da, ze hau honek ere ekarriko ditut, ekartzen ditu refleksio asko, eta jende asko dago esanaz, hau ezin da izan bidea. Orain bai lagundu bertzaile hauei eta orain bai ez dakiz zer, baina hau ezin da izan bidea. Eta nik uste dut alde horretatik naiz itxaropentsua. Sinesten dudalako pertsonengan. Uste dut pertsonek dauzkaten beharrak eta nahiak ez dirala beti politikoek edo aginteriek erabiltzen dituztenak. Iruditzen zait horria dagoela beste estrategia jokute interes batzuk, ez? Ba, dirua mugitzen dutenen estrategiak, baina ez populazioaren gehiengoak nahi dituenak, benetan behar dituenak. Hori da nire itxaropena, ez? Konfiantza gehiago daukat, nahi zentu batzuk esango dute, bueno, konfiantza ukitzea pertsonaren gain, bueno, nik konfiantza daukat. Iruditzen zait pertsona izatez ez dago nahi izango, baina ez da gaiztoa. Hori iruditzen zait horrek hili horre bat egin dezakegula elkarrekin bizitzeko, ez? Eta lurra bezalako mundu bat, ba, bestera batera tratatzeko eta beste oreka bat berrekuperatzeko, ez? Egia da, gauza oso, esan dezagun, sakonak direla, baina oso errealak gure egunerokoaren parte ez, oso agerian daudena bitzat, zibilizazio krisi batean bagaudelako. Hala ere bukatze aldera, berreskuratu nahiko nuke, atarikoetan aipatu duzun ez da, aliantzak garatzarena, aliantza zalea zarela, eta besteak beste emakumen arteko aliantzak ze nolako emaitzak eman ditzaken ez. Jatorrian askotan kondenatuta gaituztelako edo kompetentzia edo ez ezintasunen baitan gainera ez gotortze edo eta gatazketara, ezta? Aliantza horiek, emakumen arteko aliantza horiek izango dira aurrera begira ere, bueno, itxaropen horretan badutokia, ekarpena izango horrek. Egunerokotik abiatuta, hartu duzu azken laneko esperientzia horiek, ez? Ze esperientzia gratifikante, baina pixka bat, ez? Estrapolatzen. Bai, nik uste dut, hemen egin elkartean adidez ikusten duguna, ez? Olako elkartatze badagoen bakoitzean hortik sortzen diren aliantzak asko dira. Eta lankidetzak, ez? Eta danak sentitzen ditugu hori pertsona bezala eta gokume bezala ditugun zailtasunak, eta hain zailak ikusten ditugun erronkak danontzako dirala, ez dira errazak, baina badira desiragarriak, eta egual elkarri lagunduta errazago iritsiko gara, eta bete esaten da moduan, elkarrekin urrutirago iritsiko gara, ez? Pulikiago, edo ez dakigu edo harinago, baina urrutirago iritsiko gara, seguru, ez? Eta osasuntsuago ere bai, iruditze zait hori oso importantea dela, ez? Kotortzen bagara gure bakardadeetan, gure zailtasunetan pertsona edo elkarte edo kolektibo bezala, gure zailtasunak ere oso presente ditugu. Eta beste batzukin aliatzen baldin bagara, badenon artean gehiago gara, ez? Eta bai horri aztertzeko, umoreare iruditze zait oso lagungarria dela, eta bizitzen, iruditze zait horregatik eriotza daudenean gertu beti umorea agertzen da, zailtasun handienak dituzten pertsonak ere gordetzen dute beti umore puntu bat zela non, dikateatzen du, ez? Ba, pertsona bezala bizitzeko hori behar duelako, ez? Eta iruditzen zait, aliantzatan ere, naturalki, jende kopuritxo bat elkartzen denean umore errazago etortzen dela. Zuzure bakardadean zailagoa da, ez? Iruditzen zait, umoreak asko laguntzen dula zailtasunak eta gogortasun horiek arintzen,
eta indarrak ere berriro oksigenatzen aurrera egiteko, ez? Eta ere ospatzeko, zeda beste goza bat euskaldunok bai daukagu gure jaietan eta bai daukagu gure lotuta gure kilometroa gure korrika gure oso nagara, eskatzen dut oso nagarela, oso kentzaia gero euskaldunak bai daukagu zerbait lanaren bidez eta kulturaren bidez gauzak sortzeko ikaragarria, ez? Baina ospakizunetarako ere galdu egin dugu, galtzen egea. Ez dakit COVID-ak ere ez du asko lagundu, seguru, seguru. Baina bapaten ja ematen duz ditugula behar eta errituak gizon emakumeak behar izan ditugu edo pertsonak hobe esan da behar izan dituzte, ba, nik uste dut hasi hasieratik, ez? Ospatze horiek, ez? Berritze ospatzen ari garena da atera dela hartoa, urare ekarri dugula edo bost ume jaio dirala, ez? Komunitate honetara. Baina ospatze hori oso garrantzitsua da. Eta nik uste dut horregatik aliantzak ere ospakizun baten parte direla. Aliatzen balin bagara gero gauzak lortzen ditugunean ospatu egiten ditugu. Horretik uste dut hori edanak bai, lagunduko digutela etorkizunean ere.